Kaixo, bideo honetan Egiptoko gizartea azalduko dugu. Antzineko zibilizazio guztietan bezala, edo behintzat ibaietako zibilizazio guztietan bezala, Egiptoko gizartea mailakatuta zegoen, mailatan bananduta. Alde batetik, talde pribilegiatuak zeuden, eta bestetik ez pribilegiatuak. Pribilegiatuen artean, faraoia, apaizak, nobleak eta eskribak egoten ziren. Eta bestetik, ez pribilegiatuen artean, soldadu hutzak, merkatariak eta artisauak, nekazariak eta esklauak aurki ditzakegu. Antzinako Egipton, botere absolutoaren jabe ziren erregek gobernatzen zuten, faraoi zeritzen errege haiei. Egiptoarrek jainkotzat zituzten faraoiak. Faraoiak bere esku zituen botere guztiak, legeak egiten zituen, herrialdea gobernatzen zuen, merkataritza kontrolatzen zuen, eta armadaren buru zen. Aberastasunez inguraturik bizi zen jauregi handietan eta 100 zerbitzari eta esklabu zituen. Egiptoarrek jainkotzak zituzten faraoi hauek. Horregatik, belaunikatu egiten ziren faraoiaren aurrean, eta debekatua zuten haiei aurpegira begiratzea edo haien gorputza ukitzea. Botere magikoak zituztela uste zuten. Esaterako, Niloren ur-goraldiak eragiteko boterea. Faraoien ikurrak hemen ikus ditzakegu. Zaila zen Egipto garaiko sinboloa. Hemen ikus dezakezue. Gero, bazegoen, Nemes errege burukoa. Jainkozek faraoiei emandako boterearen sinboloa zen. Oialezkoa zen eta bizkarrean lotzen zen, lehoiaren kimaren itzurra zuen. Gero, hemen ikusten dugu zigorra. Faraoiak etzaiak zigortzeko zuen ahalmenaren sinboloa zen. Bestaldetik ikusten dugu sugea. Sugea Egipto bereko sinboloa zen. Artzain makila, hemen, daukazue, herriaren gaineko agintearen eta babesaren sinboloa zen. Gero, ordezko bizkarra, hemen. Hori jainkotasunaren sinboloa zen. Egiptoko lurraldea oso hedadura handia zuenez, faraoiak funtzionarioen eta nobleen laguntza behar zuen, baita apaizena ere. Apaizek erlijio errituak gidatzen zituzten eta tenpluak gobernatzen zituzten. Zerbitzari asko zituzten. Nobleak faraoiaren familiako kideak ziren, edo faraoiak eremu zabalez eta altzoritzelez aritutako familietakoak ziren. Egiptoko probintziak gobernatzen zituzten nobleek. Faraoiaren aginduak betearazten eta zergak biltzen zituzten hain zuzen ere. Eskribak pertsonaia ezinbestekoak izan ziren antzinako Egipton. Txosten ofizialak idazten zituzten, eta errege zergen eta jauregiko biltegietako salgaien sarrera irteren kontuak eramaten zituzten. Ospe handia zuten gizartean. Haiek bakarrik zekiten eta irakurtzen, idazten eta zenbatzen, apaizez eta noble batzuez gainera. Eskriba oso importante batzuk faraoiaren bizitza idazten zuten jaiotzatik. Gainera, jauregiko eguneroko bizitza antolatzeaz arduratzen ziren. Normalean, eskribak izateko tenpluetako edo jauregiko eskoletan ikasten zuten. Horretarako, kopiaketak eta diktaketak egiten zituzten taulatxo batzuen gainean. Oso zaila zen idazten ikastea. Irakasleek askotan, umeak jotzen zituzten adiez egoteagatik, zigorrak ezartzen zizkieten bebai. Hala ere, Egiptoko biztanle gehienak nekazariak ziren, eta Nilo ibaiaren ertzean bizi ziren, bezozko etxe xumeetan. Faraoiaren
nobleen eta tenpluen jabetzako lurrak ereiten zituzten, eta trukean ustaren zati bat eskuratzen zuten. Hala ere, lurjabei eman behar zieten beste ustaren zati bat, zergak ordaintzeaz gainera. Hori zela eta behartsu bizi ziren. Nilo ibaiaren urgoraldian, faraoiak nekazariak errekrutatzen zituen, hartzen zituen piramideak, tenpluak lan handiak, lan eraikuntza handiak egiteko. Inperio berriaren garaian, mota anitzeko artisauak zeuden hirietan. Gizon libreak ziren, faraoiaren, tenplu baten edo eta goi funtzionario baten aginpeak zeudenak. Batzuk ontzigileak ziren, figuratxoak eta ontziak egiten zituztenak. Beste batzuk metalgintzan eta aurregintzako tailerretan aritzen ziren. Faraoianenak edo tenpluenak ziren batez ere. Urrea eta zilarra lantzen zituzten, ontziak, bitziak, hilobi maskarak eta sarkofagoak sortzen zituzten. Beste batzuk armak, brontze objektuak eta erremintak fabrikatzen zituzten. Goazen esklauen egoera aztertzera. Inperio berriko garaian gero eta ugariagoak ziren, Nubia edo Siria, Palestinan lortutako gerra gatibu ziren. Nekazari eta artisauen lanak egiten zituzten edo etxe zerbitzari lanak tenpluetan edo jauregietan ere. Beste asko, meategietan, faraoiaren lan handietan edo errepidetan lan egiten zituzten. Askotan, tratu txarrak jasotzen zituzten. Baina, eskubide batzuk ere izaten zituzten. Batzutan, askatasuna lortzeko aukera izaten zuten. Egiptoko emakumeei buruz esan beharra dago, emakumeek bazituztela antzinateko beste herrialde batzuetako emakumeek ez zituzten zenbait eskubide. Adibidez, jabetzak izan alzuten, gobernatu alzuten eta oinardetzan jasotzekoa ondasunak salerostekoa eta dibortziatzeko eskubidea ere bazuten, baita senarra aukeratzekoa ere. Emakume gehienak etxea eta seme-alabak zaintzeaz arduratzen ziren. Beste lan batzuk ere egiten zituzten, ehunak egin, ogia egin, sorolanetan arindu edo lagundu eta aberatzen etxeetan zerbitzatu.